Ba, gauza danok, ez da? Bai. Bueno, egun on danori, abenduko artezkaritza batzordeari hasiera emongo deutsagu. Barkatu, azaroako, ja, gabonetako oporrak guran ebazan ja. Azaroko batzordea hasiera emongo deutsagu eta honetan, bueno, ba, gai potenteak ere badaukaguz, beraz, hasiera emongo deutsagu. Lehenengo puntuen, 2004ko urriaren 23ko artezkaritza batzordearen bileraren akta onarpena eukiko genduke. Eta honetan ezer ez balego, aho batez onartutzat emongo genduke. Bale, onartuta geratzen da. Hurrengo puntu izango litzateke, potoloena udalari 2025eko urteari dagokion aurrekontu proiektua aurkezteko proposamena onar dezan. Bueno, deialdiagaz batera joan jatzue danoi, kulturretxe eta musika eskolatik bat egindako erakunde autonomo barriaren, aurrekontu proposamena. Ahaleginduko naz era errez baten, azaltzen, bale? Baina halan da be uste dut, aurrekontu proposamenean fitzatan eta abar hor be egon dira adierazgarri batzuk, zenbaki batzuk, leyenda bategaz eta apur bat, dan hori laguntzeko asmotan, ezta? Eta uste dut nahiko ulergarri geratu ahal izan dela. Baina, bueno, halan da be, ekingo dutzagu. Bueno, lehenik eta behin urte honetako aurrekontuek berezitasun bat dauke, orain aitatutakoa, Andres Isasi Udal Musika Eskola eta Kulturretxearen bat egitearen ondorengo lehenengo aurrekontuak dirala. Beraz, aurrekontua biak bakar baten batu dira. Getxo Kultura erakundearen aurrekontu osoa 14.045.978 eurokoa izango da, batutako erakunde bien aurrekontuen batura egin esker ehuneko 4,2ko igoera orokorra dagoala ikusiko dugu. Bale? Personal gastuetan, lehenengo kapituloan, 7.403.970 euro. Bigarren kapituloan, ondasun arrunta eta zerbitzuetako gastuak, hau da, ohiko gastuak, 5.642.886. Hirugarrenean, finantza gastuak, zero daukagu. Laugarrenean, transferentzia arruntak, hau da, diru laguntzak, 977.622 euro, inbertsio errealak, bueno, inbertsioa, seigarren kapituloa, 181.500 euro, eta aktibo finantzieroetan 40.000 euro daukaguz. Bale? Banan-banan joango naz, eta erabiliko dudan metodologia izango da kapituloz kapituloz joan, berezitasun, orokorrak azaltzen, bale? Hasiko naz lehenengo kapitulotik zortzigarrenera heldu arte. Bale? Bale. Orduan, lehenengo kapitoloari jagokonez ikusiko zenduen, 2024tik hogeita bosterako aldea ehuneko 3,5 aurrekontu legeak onartutako igoeraren ondorioa da, eta hainbat langilek hiru urtekoak beteko dabezela eta horren, aurreikuspenak ere sartuta dagoz. Bigarren kapituloan, hemen joango naz, programaz programa. Bale? Beraz, hasiko nintzateke bigarren kapituloan, 22.600 programagaz. Zortzi euroko beherakada bat, baina fitxan bertan ikusi geinke azalpena. Mantenuak edo amankomuneko gastuak Telefono hau mozten dabi. Ah, Eta bale. hau ipiniko dizut, bale? Vale, nondik hasiko naiz? Los que estabais con la traducción, desde Sí, estaba llegando. Ah, ¿estaba llegando? Sí, Ah, vale. Pero a Garazi no llegaba. A Garazi no, vale. Bueno, bigarren kapitulogaz hasiko naz ez da ere. Bigarren kapituloari jagokonez gastua programaz programa joango naz, 22.600 programatik hasita, musika hezkuntza hartu ezkero, 19.518 euroko beherakada ikusi ahalko dugu. Baina fitxan bertan ikusi genke azalpena, mantenuak edota amankomuneko gastuak dira. Batik bat, hortaz, 23.400 administrazio orokorrera pasatu dira, erakunde bien bat egitearen gasto batzuen, bateratzea dakar, bale? 23.410 programara bagoaz, liburutegiak, programa egokitzapen batzuen eta arloaren aurrekontuaren barruko kudeaketarako aurrekontuaren redistribuzio bat be badago. Batik bat, 22.600 kultur ekitaldiak izeneko partidan. Dagozan zifrak, mugimenduak, adjudikazioaren emaitzak edo programa honetatik kanpo dagozan esleipen orokor baten ondorioz hornitzen dalako zerbitzua. Halan da be, liburutegietako partidan 8%ko igoera dauka, nahiz eta absolutuetan 8.069 euro izan. Baina esan duguna, beste partida batzuk, beste programa batzutatik ere hornitu egiten da, liburutegi zerbitzua. 23.400 programa administrazio orokorra, honetan berezitasun nabarmena da musika eskolako programatik ekarritako partidak direla. Bestalde, erakunde osoko programazio hazi ezkero, hau da, programazio gehiago egin ezkero, programa honetako partida batzuk zuzenean igotzea ere badakar. Alkarlotutako, ai, barkatu, elkarlotuta dagozalako. Beraz, hortaz, 5%eko igoera daukagu programa honetan, 70.150 euro izanik absolutotan. 23.410 programa kultur ekintza partidarik nabarina da. Nabarinetako bat katzeten partida izan daiteke. 22.60.601 partida hain zuzen be. Igoera nabarmen bategaz, 54.500 euro. Hau da, gure programazioaren estabilizazio eta kontsolidazio baten adierazgarria. Beste gai deigarri bat Getxoarte izan daiteke, danok dakigunez, Getxoartek azken urteotan aldaketak eduki dauz. Azoka bat izatetik urte osoko formakuntza, sorkuntza eta exhibizio edo erakusketara bideratutako programa batera joan da. Hau dala eta, Getxoartek 23.400 administrazio orokorra, 23.420 kultura azpiegiturak eta 23.430 komunikazio programatan esleitutako hainbat kontratutatik zurgatu egiten dauz Getxoarte programa hornitzeko. Baita be, laugarren kapitulotik. Honetara heltzerakoan, aipatzeko aukera edukiko dugu, gure baduzue, hain zuzen be, beka bakarretik hirura goaz, eta familia eta nagusientzako pintura lehiaketak ere badaukaguz. Programa honek 2,11ko igoera bat, jasotzen dau, absolutuetan 36.588 euro izanik. 23.420 programara joan ezkero, kultura azpiegitura eta euskarri laguntzaileak aldaketa nabarienak honek dira. Komiki azoka egiteko estanden lizitazioa atera beharko dugu, beraz, lizitazioa prestatzeko aurrekontua da jasotzen dana. Bestalde, aurreko partidetan be esan dugunez, programazioak gora egiten dauen heinean, era berean kalean be gora egiten dau. Hortaz, ekipoen alokairue be gora egiten dabe. Kalean ekitaldiek gora egiten dabenez gero, kaleko ekitaldietan be segurtasuna gora egiten dau. Eta bestalde, San Nikolas liburutegian momentuz segurtasuneko langileak jarri behar izan doguz. Beraz, programa honetan 3,75eko igoera bat daukagu. Hori da. Ikusten duzuenez, programazioa gora doanez, inguruan dogazen zerbitzu, hainbat zerbizio auxiliarrak esan dagigun, gora egiten dabe, elkarlotuta doazelako. 23.430 programa, komunikazioa, honetan be aurreko programan aipatu dugunaren harira, programazio gehiago, komunikatzeko programa gehiago, dana doa elkarlotuta. Bestalde, musika eskolatik ekarritako beste partida be berton dago. 22.700 partidan. Webari jagokonez, dakizun moduan kontratu honek fase ezberdinak eukazan, eta apurkan apurkan murrizten joan web barrirako behar genduzan zerbitzuak eta tareak. Hortaz, kontratuz jasotako moduan urte honeri jagokon aurrekontua da. Euskaltegirako komunikazio partidan be 5.000 euroko gehikuntza bat dago. Barritasun moduan, programa honetan Getxo Sound podcasta izango litzateke. Online bidezko kontsumo kulturaleko probatzu bat egingo dugu. Getxoko musikari protagonismoa emonez. Webaren kontratuaren ondorioz, programa honek 2,20ko murrizketa dakar, orotara 12.613 euro. 23.500 programa euskaltegia berdintsu mantentzen da, baina aipatu dugu, komunikazioan 5.000 euroko igoera daukala euskaltegiak. 23800 programa, jaiak, gure herriko jaiek eta jai batzordek elkarlanean jarduteko beharrezkoa dan azpiegitura, argindar, jaietako autobusa, plataforma, komunak eta abar, 55eko egoera daukagu. Gure herriko jaiak hobeak, erosoagoak eta inklusiboak izateko behar doguzan zerbitzu barriak edo hobetuak dakarzan igoerak dira. Guztira, igoera absolutuetan 23.528 euro. Laugarren kapituluan, diru laguntza eta beketara pasatuko ginateke, eta 32.600 programagaz hasiko bagina, hezkuntza musikala, musika eskolako ikasleen bekak dira. Berdintsu mantentzen dira, ez da gehiago ez gitxiago behar danik antzeman. 23.210 programa liburutegia, Ramiro Pinilla eta Txiki Baskardo lehiaketak dira. Bardin mantentzen da aldaketa bakar bategaz, Txiki Baskardoren sarian eta saria kudeatzeko eran. Liburutegietako bigarren kapituluetan dago. Presidente andrearen puntuan Txiki Baskardo dago, gure baduzue hemen azaldu neik zein dan, zergaitia, laugarren kapituluko aldaketa hau. Bale, orain dela hilabete batzuk, Elkarrekin Podemosek galdera bat egin eban ia tableta egokia dan edo esan egokia, oparitzeko, ezta, umeei, emoteko. Guk, foro bat daukagu zabalik, eskolako, ba, eskola, osea, herriko eskola zentro guztiekaz, hezkuntza programa lantzen dugunean, kultura lantzen dugunean bai zentroetan edo zentroak gurera datozanean, hori egiteko batzar baten gaia atara genduan. Hasiera baten ez zeben, txarto ikusi, tableta eukitea, opari moduan, baina aldaketa batzuk egin daitekezala, ikusi ziran, eta esan genduan, bakotxa izan daitela libre erosteko zer gure dauen, bere seme alabentzako. Hortaz egin duguna izan da, bigarren kapitulora pasatu saria, laugarren kapitulotik izan beharrean bigarren kapitulora, eta hor egingo dana izango da, deialdia ikusi badozue, irakurri badozue, joan jatzuelako batera, egingo dana izango da, saridunei, txeke regalo batzuk emon, ezta, eta baldintza izan behar da, erosi beharko dabezala euskera saltoki lagunetan diren, establezimenduetan. Bale? Orduan, hor edukiko dabe, deialdian jasotzen da, zelan zan, 3 edo 4 erosketa maximotan, Lau erosketa. 4 erosketa dira maximotan, eta hor 4 erosketatan, agortu beharko dabe, txartel edo txeke regalo horretan, agertzen dan, kopurua, bale? Orduan, aita edo ama batek bere seme alabarentzako tablet bat erosi gure badau, tableta erosiko deutso, liburuak erosi gure badautzoz, liburuak erosiko deutso. Hori ja, famili bakoitzaren, askatasunean. Bale. 23400 programa, diru laguntzak alkartentzako ohiko diru laguntzatara joango nintzateke, eta honetan, igaz deialdian egon zan, igoera egonkortu da aurrekontuetan. Alkartentzako mugikortasun deialdia B egongo da, hau barria da, orain arte, orain, ez dugu eduki, igual sasoi baten egon zan, baina, azkenengotan ez da egon, eta honeri erantzuna emoten deutso, hainbatetan alkarteek bidaiak egiten dabezala, euren kontzertuak, dantzaldiak edo antzezlanak Euskadin zehar edo kanpoan erakusteko. Beraz, desplazamentu honetan laguntzeko, deialdi barria da. Beste barritasun bat da, Ondarreta abesbatzari emongo deutzagun, diru laguntza. Gaur gaurkoz, jakingo duzu moduan, Ondarretak, Romoko hexagonalean egiten dauz entseguak eta bertan daukie artxiboa, fondoa, euren pianoak eta abar. Hexagonalean, dakizuen moduan, obrak egingo doguz. Obrak, hasiko dira, haurtzaindegi bat egiteko. Beraz, hortik urten behar izango dabe, Ondarretakoak, obrak irauten daben bitartean. Era berean, Andres Isasin lehenengo faseko obrak amaitzen diranean, Ondarretak Andres Isasin entsaiatzeko aukera edukiko dau. Baina bitartean, eraikin bietako obrak irauten daben, bitartean, leku bat behar izango dabe. Beraz, diru laguntza hau bideratuko jake, lokal bat, edukiteko,. Euren egunean eguneko gauza guztietako. Eta gero, musika eskolatik, musikalia jatorku, eta musika eskolak akordio eukan musikaliagaz, eta orden logiko eta koherente bategaitik, laugarren kapituluan atal honetan egotea, egoki ikusi da, eta hor finkatuko da musikaliagaz daukagun akordioa. Eta gero ikusiko duzue, Getxo Arte beka, bat emotetik 3 emotera pasatuko gara, horregatik 5.000tik 15.000 pasatuko gara. Beraz, laugarren kapituluan, 15%eko igoera bat daukagu, 83.702 eurogaz. Eta azkenik, 23.800 programara joango ginateke, jaietarako diru laguntzak. Eta, behin jai batzordeak entzun da eta behin zuriketetan baieztatuta, hornikuntza kosteak gora egiten dabela, egoera horreri erantzuna emoteko 0,5eko igoera bat be jasota dago aurrekontu proposamenean. Seigarren kapitulora pasatuko nintzateke, inbertsioak, 32.600 programa, musika eskolan ohiko inbertsioak dira, instrumentuak eta altzariak, 23.210 liburutegiak, liburu funtsak berritzea eta liburutegitarako ekipamendu informatikoak, eta gero 23.400 partidan, Getxo Kulturako programan parkatu, Getxo Kulturako egunean eguneko, ekipamenduan aldian aldian egin beharrezko inbertsioak dira, inbertsio eszenikoak eta bestelakoak. Guztira inbertsiotan edukiko duguna da 181.500 euro. Eta gero zortzigarren kapituluan aldaketa bat dago, eta dagoen aldaketa da, errealitatera egokitutako ajuste bat baino ez da. Zortzigarren kapitulo, programa hau egia esan, ez da asko erabiltzen, beraz, egin dana izan da egokitu. Era erokor baten, honetara bideratuko dugu erakundearen, 14 milioiak, kulturaren sustapenerako gure herrian, formakuntzatik hasita, sormenara pasatuz, exhibiziora helduz, tartean produkzioak txertatuz, hau da kulturaren eslaboi guztietan balio erantsia lortuz. Getxoko alkarteak, Getxoko sortzaileak eta Getxoko artistak, Getxoko protagonistak izanik, eta azkenik Getxoko kulturaren plan estrategiko berria sortuz. Hau izan da, aurrekontu osoaren aurkezpen orokor bat, zertzelada nagusiak, aldaketarik nabarienak azaltzen ahalegindu naz. Eta, pregunterik edo badekozue, lasai asko egin galderak. Bai, Xabi, esan. Sí, vale. Sí tengo algunas dudas concretas de detalles que aparecen en la ficha de gastos, bien porque no identificamos de a qué puede corresponder o bien porque queremos un poco más de información sobre el tema. ¿En qué ficha de gasto estamos primero? En la primera sería en educación musical. Aquí hay una partida de subvenciones a familias de 59.850. No sé si nos puedes detallar qué subvenciones son. Vale, estamos en capítulo 4. Sí, capítulo 4. Sí, esas son las que he explicado que son las becas para los alumnos y alumnas de la escuela de música. Vale. Vale, de acuerdo. Luego, a ver, voy buscando por el documento. Ah, betikoak dira, eh? Osea, ez da gauza berria. Las de siempre, ¿no? De la escuela de música, sí. Vale, luego en el capítulo 2, programa de bibliotecas, aquí hay dos, bueno, son dos gastos pequeños, pero sí nos ha generado curiosidad. Hay una de lectura asistida con perros y otra hora del cuento, 1.300 y 1.000 y 3.300. No es tanto por el importe, sino por saber qué actividades van a ser. Bai, horrek liburutegi zerbitzuak proposatuta dauzan programa barri batzuk dira. Proposamen bat heldu da, liburutegi zerbitzuetara, gauza barriak txakurrekaz egiteko, ezta? Eta, terapia txakurrak esan dagigun kakotx artean, eta literaturaren arteko uztarketa programa bat da. Eta orduan, hor ikusiko dugu zer gertatzen dan. Eta lagungarria bada, askotan esan da, animaliak, txakurrak, zaldiak eta abar oso lagungarriak direla, ba, personentzako, behar izan, berezia daukiesan personentzako, ba, laguntzeko, eta behar izan bereziak ez daukaguzanentzako ere oso lagungarriak jakuz gure abereak, beraz, ba, bueno, bai zelan laguntzen dabe. Vale. ¿Y el Hora del Cuento? Es también una iniciativa... Bai, Xabik azalduko dutzu. La Hora del Cuento es un programa muy típico dentro de la programación de las bibliotecas. La única diferencia que hay es que en la elaboración de este año se ha separado la partida. Antes ya figuraba, estaba dentro de organización de diversos eventos, en la misma partida, pero más abajo, no desglosada. La única diferencia que hemos hecho este año es separarlo para hacer un seguimiento concreto. En algunos programas en detalle lo que nos va a permitir es saber efectivamente el gasto ejecutado. La Hora del Cuento es una actividad que sucede alternamente entre la biblioteca de RKE y la biblioteca de Villamonte, en la que un cuentacuentos, una cuentacuentos, hace una sesión, a veces para adultos, pero son menos, y sobre todo para niños. Esa es la actividad. Por eso baja luego el, Exacto. Hori da. la organización de diversos. Bai, hori da esan dudana, batzuk, liburutegi atalan esan dut, ba, batzuk izan direla aurrekontu egokitzapen batzuk, ba, liburutegi zerbitzuan, euren aurrekontuak kudeatzerako orduan, euren lana erresteko aldera, ba, holan, islatzea, proposatu dabe, eta orduan, ba, bueno. Bai. Ba, langileentzako hobeto bada holan kudeatzea, ba, pues holan. Ondo, nos parece bien, sí. Vale, gracias. Más cosas. No está nada. Ay, mierda, se me ha cerrado. Joder. Yo voy. Yo voy. Vale, luego aquí hay en la partida 4 en el programa de... ¿Puedes indicar la página también? Bai. De la ficha de gastos? Vale. Es la 15, convocatoria muralismo. Son 2.500 euros, no sé si es el Miren Larrea o... Y el premio de Miren Larrea, ¿dónde aparece? A ber, Miren Larreak gastu diferenteak daukaz, ezta? Alde batetik daukaz, deialdian agertzen diren, hautatutako obrei, 5 obra dira gehienez hautatzen direnek, eta 5 obran artean hautatzen direnei, oker ez banago, 500 euro dira, hori da. 500 euro emoten jakez, aurkeztu direnei sari moduan, ezta? Aurkezteagaitik. Gero, 5 horretatik bakar bat, aukeratzen da, eta hori da gero ejekutatu egiten dana. Eta hori ejekutatu egiten da kapitulo biren baten bitartez, eta kontratu bat da. Ez, lehiaketa da 500 euroak, eta gero ja behin 5, saritu horrek, hautatuak izan da, ba ja hautatuagaz, ja, finalistagaz, osea, sarituagaz, egiten dana da kontratu bat. Orduan hori bigarren kapituluan dago. Eta gero beste gastu batzuk izan daitekez, epaimahaiaren, dietak. Bale? Osea, leku diferentetan dago. Batzuk bigarren kapituluan dagoz eta beste batzuk laugarren kapituluan. Vale. Vale, es que no, en el capítulo 2 no había visto, ya lo revisaré, nada relativo al muralismo. Es que no tiene partida separada. Ah, vale. Está dentro de una global. Vale, vale, de acuerdo. Que si separamos todas las partidas, esto puede llegar a ser el libro gordo de Petete. Se responde a que cada pared tiene un Claro, eso es. presupuesto distinto. Claro, y claro, lo que me apunta Xavi, pues, según qué pared se interviene. El tamaño es distinto. Sí, podemos fijar una cuantía. Vale, vale, de acuerdo. Luego, la cabalgata, simplemente por saber cómo se organiza, porque en el capítulo 2 hay como dos importes, 29.000 y 15.000, y luego en el capítulo también 2, páginas 18 y 19, hay uno que es organización y producción cabalgata de 11.000 euros, que el año pasado no aparecía. Vale, una parte es. Lo que son la adjudicación que se hace, el proceso de licitación que acaba en una adjudicación a una empresa de carrozas, digamos, que son las carrozas las que vemos con toda su decoración, etcétera, y luego lo otro responde a todas las personas y servicios auxiliares que necesitamos para lo que es la producción de la propia cabalgata. Eta hirugarrena da la coordinación que Ah, bueno, hemos licitado eso este es. año también. Y luego está, eso es, me apunta Xabi, que tenemos luego otro contrato para lo que es una coordinación global de todo ello. Porque la cabalgata ikusten badugu, kulturretxean programarik gatzena da. Osea, izan ahal da, urteroko gauza bat beti da, ez da barritasuna, edo hori, baina da kulturretxearentzako esfortzu eta lan gehienetarikoa suposatzen dauena, eta gatzena. Produkzio mailan gatzena, ze kabalgata bera da herri osotik joaten dana eta ez da produkzio estatiko bat, leku zehatz finko baten gertatzen dana, baizik eta herri osotik doan, produkzio bat da, eta horrek, logistika arloan, bere zailtasunak, daukaz, eta programarik gatzenetariko bat da. Beraz, zerbitzu nahikotxu behar dugu. Y estos trabajos de coordinación global de la cabalgata, entiendo que son los, organización y producción de 11.700. Este es un añadido al gasto que había otros años, porque aquí aparece como nuevo. Bai, a ber, al Lizitatu dena, nik gauza esan duzu, Te explica Xabi, ¿vale? Vale. Porque es una cosa muy técnica. La cabalgata se gestiona de tres formas, como indicaba muy bien Irantzu. Está la licitación de las carrozas. Las carrozas son exclusivamente las carrozas, ¿vale? Sí. Ni las bolas para su arrastre ni los coches van incluidos ahí, por ejemplo, ¿vale? Tampoco van incluidos los trajes, ni los caramelos, ni infinidad de cuestiones que van en otra partida y esas directamente los gestionamos nosotros, ¿vale? Y aprovecho efectivamente para indicar muy bien, para la sorpresa tal vez de lo, yo nunca había gestionado cabalgatas hasta llegar aquí, bueno, pues los trajes de los Reyes Magos son un bien escaso que se alquilan y los alquilamos casi a principios de año porque si no efectivamente nos quedamos sin ellos, ¿vale? Entonces, una partida, licitación de carrozas, una partida general, la otra es la que nosotros gastamos y hacemos las contrataciones directamente, contrata de los coches, luego desde otra partida se le ponen los choferes, la asistencia, el plan de autoevacuación para toda tal, y la tercera, efectivamente, la hemos licitado este año y por eso figura de una forma distinta, y creo que una pista muy buena para, porque en presupuestos anteriores aparecía consolidado o no consolidado, que podría indicar que estaba licitado la cuantía y por tanto no se podía mover. Cuando la cuantía es muy, muy fija con muchos decimales, normalmente es que está licitada, ¿vale? Que está ya acordada. Y entonces, en este caso, la coordinación de todo ello, es decir, hablar con las asociaciones del municipio, los de tiempo libre, los de deportes que van haciendo el desfile, acordar las músicas, acordar los vestuarios, es todo un proceso participativo el que se está haciendo ya, concretamente, eso todo lo sacamos a concurso. Hasta ahora se hacía mediante un contrato menor, pero hemos sacado una licitación que ya está adjudicada para esa secretaría técnica y esa coordinación específica. Vale, gracias. Y Besterik, Xabi? por último, lo del Getxo Podcast, o sea, el Getxo Sound Podcast es una, has dicho que es una propuesta nueva cultural a través de internet del sector musical de Getxo, sector musical en general. Getxo Sound, Getxo Sound. Vale. ¿Sobre el estilo Getxo Sound solo? O... De la época y del nuevo, y de lo que haya. Vale. Y esto, ¿quién lo Proba barri bat da. Vale. Osea, egingo dugu barri ¿Pero bat. está ya definido o licitado así? No, a lo largo de este año. Vale. Y Vale, luego en la parte de fiestas populares, página 28, aquí hay varios gastos nuevos. Camión escenario, 8.000 euros, plataforma para la inclusividad, 5.000, intervenciones en paella, 6.000. No sé si nos podéis contar qué son Bai. concretamente. Bueno, eszenatokiak, batzutan, eszenatoki arruntak erabiltzen dira, montajea dakarrena, beste batzutan, eszenatoki kamioiduna erabiltzen da, ba, espazioaren arabera eta produkzioa batzutan bizkorrago egiten dalako kamioi bategaz montatzea baino. Kamioi eszenario bat bada, lekuak baimentzen badau, egia da, garestitsuagoak direla honek kamioi eszenarioak, baina egunean heltzen da, egunean desmontatu egiten da, egunean batu egiten da, eta kamioia badoa. Ohiko eszenatokiak merketsuagoak dira, baina ez dagoz eszenatokia behar dan egun bakar horretan, baizik eta egun bi lehenago edo hiru lehenago hasten dira montaje guztiagaz eta gero desmontatu behar dira. Beraz, espazio, eguna eta abarren arabera, erabatekoak edo bestelakoak erabiltzen dira. Vale. Eta gainera eszenatokiak lizitatuta Ah, eta daude, eta hori da, ez, hori da. Eta eszenatokiak lizitatuta dagoz, adjudikazio kontratu baten bidez, eta kamioi eszenarioak ez dagoz adjudikatuta, hori behar izanaren arabera, variableak dagozanez, hor daukagu hori. Gero esan duzu plataforma, hori zuk zeuke mozio baten egindako hortik, hori da, ez, plenoan esan genduan moduan, momentu horretan ez zegoan, esan momentua hori guztia egiteko jaietan, murgilduta gengozalako eta jai batzordeak, antolatzen dabez jaiak, hori guztia euren planifikazioan, dana zapuztu egiten eban, hori momentu horretan, tsunami baten moduan heltzea, beraz, urte honetarako ja aurreikusi dugu hori egon ahal izatea, eta espazioaren arabera jai batzordeak, zelan egokitu ahal dauen ikusita edo lo que sea, hor egongo da partida hori eta horren arabera, erabiliko da gehiago, gitxiago, lekua, ze, claro, plataforma hori jartzen bada, espazioa hartzen dau, eremuaren aforo prebisiblea murriztu egiten dau, ekitaldiaren jarduera apurtu daiteke, orokorra, ze espazio baten, espazioa hartzen badugu, eta hor normalean gero eszenatokia erabiltzen ez danean, beste aktibitate bat egiten badabe, plataforma hori baldin badago, ja ezin da egin hori. Orduan, sasoi landuko dugu, datorren asterako uste dut, ez, 26rako daukagu jai batzorde guztiekaz, batzarra deituta datorren urteko jai guztiak, antolatzen joateko, eta beraz, hor be landuko da aukera hori. Eta beste, eta gero interbentzio paella, badakizue, gu ez gara paella egunaren antolatzailea, jai batzordeak eurak dire, hain zuzen be Itsasargia, baina, hau ez da paellatan interbenitzeko, baizik eta paellako espazioko lindante guzti horretan sortzen dan, era espontaneoko mugimendu horretan, danok dakizue, mediatzaile bat daukagula, eta, beste tekniko espezialista bat, hor batzen diren kuadrilla guztiei, iradokizunak, gomendioak, eta abar egiteko, zelan egin, zelan ez egin, zer erabili, zer ez erabili, eta hori guztia, egiteko. Así que hori da. Vale. Y por último, autobuses fiestas sube de 9.600 a 25.600. ¿Estos son los autobuses nocturnos? Bai. Vale. ¿Y por qué sube tanto? Gero eta gehiago dagozalako, hasieran hasi ginen apurkan apurkan, gero gehiago egon dira, urtearen arabera egutegia diferentea da, batzutan, jai kalendarioa asteko egun batzutan jartzen dira, beste batzutan asteburu gehiago harrapatzen dau, asteburuak ez diran egunak, eta orduan horren arabera ordu gehiago edo gutxiago behar dira. Vale. Eta autobusen prezioak ere, gorantza nabarmen egiten dabe, eta gaubez lan egitea, baldintza horretan, jaietan dagozan, jendeagaz, ez jake larregi gustatzen. Me imagino. Vale, gracias. Todo resuelto. Vale, Mikel, esan, bai. Bai, egun on. Hasiko naiz justo orrialde honetan galderak egiten, 28. orrialdean, hori ulertzeko, Esan duzu Adibidez, komunak izia, biltegiak, bueno, bazegoena aurretik hori da kontratu baten barnean dagoelako, ez? Bai, zenbaki oso fin, osea, bai. 36.969,29 jartzen badau, adjudikatuta dagoelako da. Osea, ikusten da hori berria dena, bale. Gero, orokorra moduan, hor gogoeta batzuk egin ditugu, eta jakin nahiko genuke ea langileen soldataren igoera aurreikusten da, osea, aurrekontuetan aurreikusten da 2025erako da galdera jakiteko, eh? Porque ez gara kapaz izan hori ikusteko edo ez. Hori da EH Bilduk urtero egiten dauen galdera bera, beraz erantzun berbera jasoko duzue. Eta zein da erantzuna? Eta erantzuna da igoera hori Pedro Sánchezek iragartzen dauenean, ba jasoko da. Vale. Pedro Sánchezen burua ez da nirea. Orduan, beharko da transferentzia bat egitea, ez? Hori da. Vale. Vale. Ez. Beste batzutan ez dut holan erantzun, baina ia esan oso grafika baina izan oso argi, bai. Oso argi, bai, eskertzen dut argitasun hori. Gero, lehen ez zegoen partida bat formazioa egiteko bai euskaltegian, musika eskolan eta liburutegian, orain topatu ez duguna, ez duzu gogoratzen? Ikasle, formakuntza. Osea, personalak, osea, Bai. irakasleek eurek formakuntza egin dagien. Bai. Bai, egon badago, baina ez, a ber, zeinetan, ze Beste partida batera, beste programa batera, Ah. 340 programara. Hor, Itxoin, mikroa emon, Luzeri. Lasai, lasai. Edo erantzuzu. Bai. Bueno, formazio partida hori pasatu da 3340 partidara. Hor ikusiko dituzue lehenengo kapituluan aldaketa batzuk egin dira eta horra pasatu da formazioa, langile guztien formazioa, asegurua ere lehen bakoitzak, osea, euskaltegiak zeukan berea, liburutegiak, eta hori ere pasatu da, bueno, izan da irizpide aldaketa. Baina hor topatuko dituzue partida horiek. Eta gizarte laguntzak. Bai. Hori da. Hiru elementu horiek egin dena da, lehen bakoitzak zeukan berea, eta orain Getxo Kulturak edukiko du, egin da ahalegin bera beste gauza askotan, bai? Material de oficina, pues egin beharrean bakoitzak berea, ba, partida batean bateratu. Eta horregatik, hor aldaketa. Osea, ulertzen dugu zuen funtzionamendurako hobe dela horrela egitea, ez? Besterik. Bai, ze azken batean langileek formazioa eskatzen dutenean, gertatuko dena da euskaltegiko irakasle batek formazioa nahi du. Euskaltegiko zuzendariak baimenduko dio, baina pertsonal arlora egingo du eskaera, eta orduan aurrekontua badago eta zilegi bada, orduan onartu egingo zaio. Eta orduan dena bateratuko denez, prozeduran logikoena zen partida beretik ateratzea. Vale. Gero banoa hirugarren orrira, ja orain un poco específico. Agian azaldu duzu hasierako egin duzun aurkezpenean, baina nengoen hau montatzen eta igual ez dizut ondo entzun. Gauza batzuk, pasadan entzun ditut. Hor dago, eske uste dut, esan duzula, baina bueno. Hor dago actividades socioculturales del tejido asociativo y agrupaciones de la escuela. Hori jaitsi da nabarmenki, beste leku batera eraman duzuelako. Bai, hor adibidez zati bat joan da, laugarren kapitulora musikaliaren hitzarmenara, adibidez. Zati potentetsu bat. Vale, eta horrela igual banatu dira, ez? Hori da. Vale. 16.500 euro. Bai, hor adibidez 16.500 euro doaz, Vale, bai, ja, liquidao. Liquidao, Vale. vale. Hori, gero beken eta hemen daukat apuntatuta hor dago, uste dut, Xabi galdetu duela lehen lo de subvención a familias, horren inguruan galdetu zeri buruz ziren uste dut, baina guk nahikoa da ba, da galdera gogoeta, nahikoa Ez da da agertzen, ez da agortzen. Ez da agortzen. Ah. Vale. Beraz, mantentzen dugu, ba, bada, bada. Bai, bai. Bestera, Ez nengoen, txikituko genuke, bai. handitzearen Ez. txiparekin geunden. Ez, bai. baina ez da agortzen. Bai. Uste dut datorren, hileko musika eskolako arte ezkaritza batzorderako ordurako ukiko dugu zala horko datuak. Bai. Hau, osea, kurtso honetako datuak. Vale, vale. Vale. Bakizue, normalean eskatzen dugula horrelako sarien eta bekien igoera. Bai, baina ez da agortzen. Ba. Beraz, igotzea eskatzea, Ez gara hor globo bat sartzea izango Bai, bai. litzateke. Bai. Bale, bosgarren orrian, hor agertzen dira renovación del Mobiliario de sede de Areeta eta instrumentos musicales. Ulertzen dut instrumentos musicales dela, esaten duzuela hor mantenua behar dutela, eta hor urteroko gastua. Bai, hor bueno, musika eskolak inbertsioa dela. instrumentuekaz lan egiten dau. Osea, musika eskolak berak instrumentuak daukaz. Beraz, horrek batzutan ere, ba, barriztu behar dira, erosi, bai, hau da kapitulo 6, hori dira erosi. Bai, erosten duzue. Biolinak erosi behar dira, erosi behar da trompeta, bai. erosi behar da piano bat. Ze gainera euretariko batzuk ere, ba, ikaslei ere lagatu egiten jake, eta orduan, ba, piano bat ez jako lagatzen etxera eroteko, evidentemente, baina ulertzen dugu seinale ona dela hori, azkenean erabilpena ematen delako, eta hori da helburua. Bai, beti dago partida hau hor sartuta, ba, behar izanak dago zanean, aurrekontu edukiteko prest horretarako. Ados, oso ados. Gero, hor, claro, gauza bat da instrumentoena, gero renovación del mobiliario de la sede de Areeta. Andres Isasi beti, hor beti dago, ezta? Ba, Bai. Algortakoa barria da, hor daukagu zan, altzairuak eta abar, barriak dira, baina Andres Isasi, pues, zahartxoagoa da. Eta orduan apurkan, ba, arbelak edo aulkiak edo mahairen bat edo dana dalakoa hobetu egiten da. Egia esan Areeta jartzen dau, baina Algortan behar izango balitz eta Areetako boltsa horretan, ba, aurrekontua badago eta ez bada aurreikusten dana agortzea, ba, Algortak ere erabiliko leuke, ez da, pero bueno. Vale, orduan, Areeta jartzen dau beti, ba, zaharrena dalako eta, pues, por estadística y por probabilidad, Areetan da. Vale, ondo, vale. Pasatuko gara zazpigarren orrira, dala liburutegiak. Zazpi, esan duzu? Bai, zazpigarren, bueno, programa liburutegiak, ez? Da, uste dut. Bai, bai. Bai, bai. Bai. Hori, lehen esan duzu Komike azokaren partida, bueno, ez dago hemen, ez dago. Honetan ez dago. Ez, honetan ez dago, baina esan du igo dela alokairuaren ingurua, alokairuagatik, komikia estanen, Bai. lizitatzeratarako dugu, beraz, beti hor ikusten da lizitatzerakoan, aurreko adjudikazioaren prezioaren gehikuntza bat, ba, kosteak igo egiten dabelako, eta gero beste alde batetik, ba, igo egiten dugu, gero eurek benetan, errealitatera, benetako prezioa jartzeko. Bai, ez da, hor, hemen dagoelako, liburu azokaren karparen prezioaren jaitsiera, zergatik, Bai, ikusten duzu beste zenbaki zehatz bat da, lizitazioa, adjudikazioa da. Hau da, aurreko urtean aurreikusi zenituzten 10.000 euro eta justo lizitazioa izan dira beste prezio horretan. Vale. Gu pentsatu gaudela partidak ikusten, gero hartzeko eta mugitzeko, baina kasu honetan Vale. Ba, pista moduan hori, zenbaki super zehatzak badira. Adjudikazioa dira. Bai. Hor, gero ere bai, dago justo berago, ekitaldiak bi, bi, sei, zero, seiehun, Bai. actividades culturales edo, Hor, organización de diferentes eventos, terrazas, mercado del libro, feria del libro, Ramiro Pinilla, ez dakit lehen esan duzun, baina, bueno. Bai, hori da lehen, Xabik be, atzeko galdera egin dau, hor egin dana izan da, 16 jartzen dau, organización diversos eventos, terrazas, mercado, hogeita lauean jartzen dauz 16.000, eta urte honetarako 12.000 jartzen dauz. Baina 16.000 horretatik, adibidez, dietas de jurado Ramiro Pinilla eta dietas de grupo lector, hor egozan sartuta, egin dana izan da desglosatu. Edo hora del cuento. Eta hora del cuento. Vale, bai, apuntatuta neukan justo. Bai. Osea, hor justo egin, eurek, ba, esan duguna, ba, aurrekontuaren jarraipena egiteko eurentzako errezagoa da holan, pues holan. Vale. Gero hor dago, la mezularitzarena igo dela, servicio de mensajería interbibliotecas. Bai, ba, horrek gorantza egiten dau zerbitzu horrek, beraz, badakizue, liburuak, ni Villamontera banoa liburu bat eskatzera, ez badago. Romon badago, Romotik ekarri egiten dauskue. Gero, gogoratu martxan jarri genduala liburu kutxan zerbitzua. Liburu kutxan zerbitzu hori hornitzeko mezularitza zerbitzua behar dugu. Leku batet, liburutegitik kutxara, eroate, Andramari, kasu honetan Andramarira eroateko. Bueno, Andramari es la parroquia que me corregirían. Polideportibora eroateko. Getxoko polideportibora. Izan daiteke ere kirolean parrokia bat hori ere bai, Osea, azkenean Hori bai, bere bai, bere bai, bai. Kontzeptualki, osea. Bai. Zuzentzeko hurrengoan. Aceptamos la parroquia del deporte Andra Mari. Gero dator bere txanda. Te suena fatal. Sí. Vale, eskerrik asko. Vale, jaitsi da... Ah, ez, bueno, azaldu duzu ezer ez, jarraitzen dut, nagoen Ramiro Pinilla eta horrekin, baina azaldu duzu lehen. Banoa, barkatu, 11. orrira, eta hor, gizarte ekintza eta akzion sozial zer da zehazki, ez dut ulertu. Igual Honetan, Bai, bai, azaldu duzue lehen. Azaldu dezaket, bai. Gogoratu udal langileek eta guk ere bai, erakunde autonomotakook gizarte laguntzak ditugu. Bai. Akordio berezi bat daukagu gizarte laguntza batzuetarako eta hori da dagokion kopurua. Bai. Bai? Bale, barkatu, eh? Esan duzu lehen. Hori da, orduan, justo lehen aipatu ditugun, egin duzuen galdera, formazioarena, hortxe daukazu orrialde honetan, bai, formación jartzen du personal, eta orduan denak bateratu egin dira. Gero daukazu transporte gauza bera, gizarte laguntzak da akzion sozial horretan dagoena, eta pertsonalaren aseguruak ere bateratu egingo ditu. Bai, bale. Saltatu dut 9. orrira, osea, egin du saltoa. Horre mantentzen dira inbertsio horiek, aurre ikusten duzuelako egin behar izango direla, adibidez, ekipo informatikoan berriro ere 20.000 euro eta horrela, bai? Bale. Bai, ze horrek, jo, egia esan, liburutegi zerbitzuko arduradunak, pues, beti dago ze berrikuntzen bila eta diru laguntzetara. Eta gainera Eusko Jaurlaritzatik, jasotzen doguzan, diru laguntzakaz bat egiten dabe proiektu guzti honiek, ez da, digitalizazioa, eta abar, eta abar, eta abar. Bale. Eta orduan, beti dagoz hor, zeran berrikuntzak lortu eta horretara. Ados. Bale, 12. orrira noa, hor, badakizue, inoiz, komentatu dugun jantoren asuntoan nahiko genukeela zuzeneko zera egin. Gainera aurten garestitu da, zer dela eta garestitu da? Programazio gehiago, lizentzia gehiago, gainera musika eskolako programazioa ere bateratu egiten da honetan. Beraz. Ah, bale, egia da, bale. Jadanik konturatu bazarete Andres Isasiko programazioak guk saltzen dugu gure webgunearen bidez. Orain arte ez zegoen webgunetik erosteko aukerarik. Ados, bale. Aukera paregabea probatzeko ea zuzenean merkeago ateratzen zaigun. Bate, ez botatzen dute. Bale. Gauzak dagokozan momentuan. Hori, gero, hori, mantenuan, galdetzarren, igo da ere mantenua, dana batu delako ulertzen dut, ez? Berriro gaude egoera berdinean. Hori da, ba, osea, musika eskolako mantenu partida guztiak hemen dagoz, jasota orain. Bale. Sartu dira mantenu guztiak hor. Hori da, osea, bueno, hemen, zuk, zehatz mehatz, bai, administrazio orokorra ikusten duzu, Bai. musika eskolako bigarren kapituloko fitxa gastuan, gorriz bat asko dagozala. Bai. Ba, horrek bat guztiak ona pasatu dira. Bale? Bale, hor Mantenu guztiak bateratuta egon daitezen. Bale, orduan horre 2 1 5 4 0 edo hori informazio prozesuetarako ekipoena, hor daude gastu mantenimendu berriak, mantenimiento de máquinas, autopréstamos de bibliotecas, mantenimiento del SAI Villamonte, Bai, honek dira bakizue, osea, liburutegietan pantaila batzu, pantaila digital batzu daukaguz, informazio guztiagaz, eta abar, eta horrek guztiek, ba, mantenua behar dabe, hori da. Bale. Bale, ba, neukan jarrita 14. orrian arreta publikoa eta takilla, igoera dago, por lógica propia, azalpen berdinagatik. propia, hori da. Eta gero dago 16. orrian daukat inbertsio horiek, osea, egin behar dira, ez? Dena hor jartzen duena, ez una inbertsio. Elena, aurkezpenean azaldu dut, ez da, ba, bueno, azaldu dut gainetik, ez da, niri ez galdetu arrolladores de DMX, ez dakit zer, apur bat gainetik azaldu duztie, baina horrek oso Gauza tekniko potenteak dira, ezta? Eraikuntza batzu daukaguz teknologia potenteagaz eta bueno, ba, hor egiten diren inbertsioa, ba, batzutan izaten dira, osea, izango dira efizientzia puntu batzuk hobeak lortzeko, ezta? Baina bueno, ba, ikusten duzuenez, dana dago lotuta, ba, ekipamentu eszenikoen inguruko, ba, inbertsioak, etxea hobetu eta efizienteago eta abar egiteko, apurkan apurkan. Ez da ikusten dugu, inbertsio txiki batzukaz efizientzia puntuak lortu daitekezela. Vale. Gero ja jakitearren, 18. orrian agertzen da, kultur ekitaldietan, ba, su artifiziala garestitu direla gehiago bota direlako edo garestitu direlako merkatuak agintzen duelako. A ber, garestitu egin dira, baina ez dakit ikusiko, aurten ikusi dozuezan, su artifizialak. Ez duzuz ikusi, ezta? Itzelak izan dira. Itzelak izan dira. Benetan, jendeak, asko eskertu dau urte honetakoak, eta ez dugu mantendu gura dugu, San Inazio eguna, San Inazio eguna da, gure herriko patroia, eta lizitatu egiten da. Así que Vale. Bai, ez naiz hartuko horrekin hori. Baina, su artifizialak izan ziren, itzelak. Eta ni ez naz su artifizialen laguna esango dut, aitatuko dut, baina San Inazio, San Inazio da. Eta herriari gustatzen jakoz, pues hala, su artifizialak. Bai. Gero, 19. orrian, azterketa eta lan tekniko partiden barruan daude hainbat gauza. Uste dut azaldu duzula, baina bueno, el comisariado de Getxo Arte jaitsi da horren partida mugitu duzuelako edo jaitsi da porque no queremos... Ez, lehen azaldu dut apur bat Getxo Arte, ezta? Getxo Arte era diferentean, egiten zan, lehen, azoka bat zan, ezta? Euren, kursoak akabuko edo urteak akabuko lana hor erakusten eben, hainbat, artistak eta azoka bat zan. Getxo Arte apurkan apurkan, beste gauza baten, bihurtu dugu, beraz, partida diferentetatik, zurgatu egiten dauz, osea, programa askotako partida diferentetatik, zurgatu egiten dau. Eta orduan, egokitzapena da, beste formatu bat dauka, jakin dakizu moduan eskoletara goaz, ikaslekaz, mediazio programakaz, hor, lehiaketak egiten dugu, artearen inguruan, erakusketak egiten dugu, beste, residentziak ere badaukaguz, artearen inguruan, eta abar, eta abar. Beraz, beste era baten bilakatu da, eta hori da behar dana komisariado partida horretan. Gure aldetik, ezer gehiago. Dale. Beste inok badeko ezer? Vale, Alicia. A ver, lo primero quiero preguntar en ingresos, ¿por qué ha desaparecido por importe de 78.500 un ingreso de la Administración General? Pero No, no ha desaparecido. No, No ha desaparecido. No ha desaparecido. Hemos, espera, que me voy a la partida de ingresos, pero 410, 02, 11. Lo que hemos hecho es lo que hemos hecho es, no, las hay. Lo que hemos hecho es desglosarla, ¿vale? Esos 78.000, que son los que concedía la subvención que concedía, las diferentes subvenciones que concedía y concede el Gobierno vasco. Espera, no me voy a la página 26 del tomo de ingresos, ¿vale? Si ves, hemos creado unas partidas que antes no estaban, que es la del Festival de Jazz Euskadi, que son 20.000 euros, la de Artes Escénicas 6.500, promoción de la lectura 7.204, ¿vale? Esas vienen de los 78.000. Lo que hemos intentado hacer es como en los gastos, desglosar para saber exactamente del Gobierno vasco las subvenciones que vienen, para qué vienen, ¿vale? Que vienen. De acuerdo. Luego, a ver. Aquí tengo esta, a ver. Respecto al capítulo 3, se estima un incremento de 3,7, principalmente a la recaudación por la programación cultural. ¿Cómo se ha hecho esta estimación? Pues obviamente es una estimación en base a la subida que vamos teniendo y una proyección, pero efectivamente es una estimación en base a la taquilla, en base a los gastos reales, haciendo una proyección. En base a la taquilla, ¿no? En base a la taquilla y el número De asistentes. De actividades que se programan. Si se programa más, pues... Bien. ¿Qué iba a decir? Se usan, porque antes sí había invitaciones para distintas actuaciones. ¿Se contempla que hay, sigue habiendo invitaciones? O sea, tantos asistentes, por ejemplo, 400 asistentes, son 400 asistentes que van pagando o hay alguno que vaya con...? Pues son un poco según, como bien me apunta Xabi, según el evento, ¿no? La mayor parte de las entradas son, o sea, se venden, ¿no? Y luego sí que hay un que se recoge en el contrato de cada bolo, se suelen recoger también el número de invitaciones que van a tener la propia compañía. Quienes van a actuar, pues suelen, siempre se recoge por contrato un X de entradas. Y luego pues están, pues, unas cuantas, o sea, unas pocas que son, pues, protocolariamente, la protocolo. Bien. Otra pregunta es, acciones previstas para lograr los objetivos. Se elaborarán las medidas de aforo. ¿Hace referencia al aforo total de las distintas dependencias? No, hay las medidas de aforo. A ver, espera, a ver, explícame. En fiestas. Eso es. A ver, todas las acciones previstas para lograr los objetivos, estoy en 14. A ver, administración. Ah, vale, medida. A ver, medidas de... Todo esto viene... Son todo temas de seguridad de los eventos, ¿vale? Cuando estamos en un espacio cerrado, Sí. La ley nos marca los aforos y las medidas de seguridad que tiene que haber. Cuando hacemos en la calle, la ley de juegos y espectáculos es la que nos marca todas las medidas de seguridad, etcétera, etcétera, que hay que hacer. Entonces, dependiendo de la plaza que se vaya a hacer, el aforo que tenga, el aforo previsible, etcétera, quien informa es Protección Civil del Ayuntamiento o es Gobierno Vasco, ¿vale? Según el espacio. Y quienes informan nos dicen si tiene que tener una memoria de seguridad, si tiene que tener una memoria de aforo, si tiene que tener un DRP, si tiene que tener... Por decirlo rápido, la memoria de aforo es hasta 700 personas. Eso es. Y más allá de 700 es memoria de seguridad. Eso es, ¿no? Entonces, dependiendo del espacio, del aforo previsible, del aforo real del sitio, necesita una serie de documentos, memorias que hay que hacer, que lo tienen que hacer técnicos competentes. Esos técnicos competentes normalmente suelen ser ingenieros o arquitectos. ¿Vale? A ver, la página 15 pone estabilizar la oferta musical y de artes escénicas que hasta ahora ha tenido la ciudad de Getxo mediante una programación anual permanente. ¿A qué se refiere? ¿No se hacía ya esto? Sí, pero evidentemente son objetivos generales que tiene el organismo per se por estatutos, entonces es lo que tiene que hacer en su día a día y seguir haciendo. Si os habréis fijado, y que lo he mencionado cuando he hecho el repaso, pues en cachets también hay una subida de en torno a unos 50.000 euros, llegando a 1 millón de euros solamente para contratación de artistas. Con lo cual, se va consolidando y fortaleciendo toda la programación cultural que hacemos en los diferentes escenarios que contamos en el municipio, bien sean en espacios cerrados o en la calle. Y luego también aquí pongo, ofrecer recursos al sector de las artes escénicas para su creación, producción y difusión. Que es solo es espacio, se refiere solo a una ayuda económica, a un recurso económico o también a un recurso de espacio. Ambas. Ambas. Depende de dónde esté recogido. Hay algunas que van recogidas por capítulo 4, que son becas de creación, por ejemplo. Hay otras que son a través de capítulo 2, que hacemos una convocatoria la que conocemos, que es Getxo Escena, ¿no?, que ahí va recogido también con su propio presupuesto, en el que algunas son contrataciones, otras son te ponemos el espacio, las personas que necesitas y el que se sube al escenario, digamos, se queda con, recauda la taquilla, ¿no? Entonces, en diferentes modalidades hay cosas. Otras veces lo que hacemos también son residencias. Tenemos varias convocatorias de residencias artísticas, que ahí también cara al año que viene las vamos a unificar todas las residencias artísticas en una única convocatoria, porque así cuando algún artista, alguien interesado en una residencia artística, no tiene que estar pendiente de cuándo sale la que me interesa a mí, sino que salen todas a la vez y cada artista, según su disciplina, pues disparará a la línea que le conviene en base al tipo de residencia. Página 17, contratación de personal auxiliar para celebración de espectáculo, personal de taquilla, acomodación, técnicos y técnicas de sonido e iluminación. Esto, ¿cuántas personas suelen contratarse? Bueno, más o menos. No, a ver, eso es depende del evento. Claro, sí. No es lo mismo un evento en un espacio cerrado o en la calle. Pero más o menos bueno, en total. Eso, Xavi, si puedes. Por dar algunas dimensiones, porque bueno, ya que la dimensión más pequeña que puedo plantear en este caso es la asistencia que ofrecemos a todas las asociaciones culturales del municipio que solicitan el salón de actos de RKE. Como sabéis, cuando vienen, si su evento es relativamente sencillo y no tiene mucha complejidad, el aula de cultura directamente asume los gastos de un técnico, una técnica, ¿vale? Que se puede encargar de poner proyección, poder tal, porque la sala lo permite. En RKE, ¿vale? Como lo más sencillo. Uno, ¿vale? Efectivamente, una persona en ese caso. Salto a Muxikebarri. Pero técnico, vamos. Sí, un técnico de sonido, iluminación, asistencia. Efectiva, sí, claro, pero efectivamente, en ese caso, como ha preguntado solo por técnicos, sí. Si vamos a todo el personal, puedo extenderme un poco más, pero solo voy a ir a personal técnico que para nosotros específicamente son, que trabajan en cuatro áreas, ¿vale? Son maquinaria y regiduría, sonido, iluminación y audiovisuales y técnica general, ¿vale? Que puede ser pues porque hay carga y descarga de materiales, hay un escenario que hay que montar, ¿vale? Todo eso son labores técnicas. Y entonces, pensando en esos, RKE lo más sencillo, una persona. Salto a Muxikebarri. En Muxikebarri, desde la cosa más sencilla que puede ser en la sala Areeta o en la sala Gorrondatxe hacer una charla, ¿vale? Ahí, si la iluminación es muy sencilla, no hay audiovisual ni toques de maquinaria, podemos llegar a un técnico también, pero es para una charla, por hacerlo entender, ¿eh? Y solo voy a hablar de técnicos. Efectivamente, si fuésemos a personal de atención al público, seguridad, etcétera, tal, son otras cuantas partidas, pero no sé qué tal. Se empieza a complicar la cosa cuando tenga alguna de las cuatro patas que os he dicho. Si hay que mover maquinaria escénica, subir y bajar varas, mover telones, etcétera, es una persona más. Si hay mucha gente en el evento, hace falta regiduría, que es quien dice cuándo entra y sale la gente, cuándo los lleva a escenarios, cuándo los lleva a camerinos, que en Muxikebarri tenemos 13 camerinos en 4 plantas distintas, ¿vale? Entonces, pues por daros un dato, un Disney Txiki Kanta de hace poco, pues podía haber sobre el escenario al final unas 100 personas, 700 en el público, bueno, pues regiduría y auxiliares de regiduría para regalar. Cuando hay proyección de audiovisual es un técnico de iluminación y audiovisual, ¿vale? Porque se utiliza el videoproyector, el uso de la ingesta del audiovisual tiene que hacerse previamente, etcétera, tal. Cuando hay sonido, que es mezcla, ¿vale? Cuando solo hay un micro, pues podemos seguir con ese técnico. Pero cuando yo voy a usar un micro, pero voy a meter música desde otras partes, voy a meter música enlatada y tal, se va complicando todavía muchísimo más la cosa. Entonces, me ha encantado la pregunta, lo confieso así, porque he pensado, he intentado pensar en cuál podría ser el evento en el que más técnicos llegamos a hacer. Y igual, por dar un dato, la Semana de la Danza Getxotarra, que se organiza para todas las academias y escuelas del municipio que hacen día tras día su exhibición, tiene una cantidad de técnicos increíble, porque hay que hacer un trabajo previo de preproducción, que es como todas las escuelas vienen, pero tienen que ensayar, tienen que acortar, tienen que... normalmente su audio no está, entonces podemos estar hablando de un proyecto que en una semana estemos hablando de 25 o 30 personas. Pero lo que me queda claro es que Mínimo en la En RKE una en persona, RKE, sí. Un técnico. Efectivamente. Mínimo. Por decirlo de alguna forma, cuando se utiliza material técnico, Sí. no puede no haber técnicos, ¿vale? Porque si no incumpliríamos problemas de garantías, en caso de que otras personas lo toquen, ya luego la empresa que lo utiliza nos diría, yo no he tocado esto, ha pasado tal. Entonces, efectivamente, cuando hay Tiene material que estar técnico... ahí, por ejemplo, si es una proyección de una película, tiene que estar ahí. Efectivamente. Un El cine de los viernes, de los jueves, viernes y domingos, hay un proyeccionista y pero porque es especializado en este caso, y un técnico de sonido. En ese caso son dos. Y nos hemos quedado en los eventos que se realizan en edificio que son acotados. Es verdad. Cuando nos vamos a la calle ya... Sí, eso ya... Vamos a otro mundo, ¿eh? Y luego la página 18 dice... a ver, reformular los soportes y canales de comunicación en coherencia con el posicionamiento de cara a mejorar la situación. ¿A qué soportes hace referencia? Bueno, pues pueden ser soportes desde agendas culturales, una pequeña GK, ¿vale? Pueden ser pequeños flyers de varias palas que se puedan sacar. Pueden ser las newsletters que estamos sacando ya como novedad de este ejercicio 2024. Pueden ser la página web nueva que está en marcha, puede ser las redes sociales, puede ser todo lo que podemos hacer en calle, cuando vinilamos, por ejemplo, algo para anunciar que viene algo, puede ser toda la cartelería, programas de radio, cuñas, los programas que ponemos en, por ejemplo, cuando va a haber un evento en Muxikebarri que necesita un poquito de guion para que nos diga en la coral no sé qué va a interpretar, pues primero va a interpretar esta canción, luego no sé qué, pues todo eso son los soportes comunicativos. Entonces, sí, en base a reformular... Claro, porque se reformulan porque tiene que haber... Antes, por ejemplo, no había este folleto, que este os lo iba a comentar después en el punto de información, también no existía. Ahora hemos sacado toda la programación navideña en un único, que lo veremos a finales de este mes ya en la calle. Entonces son reformulaciones que se van haciendo. Por ejemplo, se han fusionado los dos organismos autónomos. Toda la comunicación de la Escuela de Música también se reformula, la propia comunicación del aula para convertirla en la comunicación de Getxo Cultura. El uso de la marca. El uso propio de la marca, que hemos ido poco a poco cambiando la marca. Estamos viendo también cómo podemos poco a poco, aunque no sea programación propia del aula de cultura, pero si es un evento cultural que ocurre en Getxo, ver cómo podemos ir poco a poco unificando en agendas, ¿no? Porque nosotros vamos a un ritmo, vamos a maquetación, a diseño, imprenta, con unos plazos, pero otros van a otros plazos, porque los hacen, son el tejido asociativo y no son capaces de llegar a los soportes en papel, porque tenemos que mandarlo con mucho tiempo de antelación a maquetación, Entonces, pues ver cómo podemos hacer y hacer confluir y poder ir poco a poco unificando, y cuando alguien vaya y vea un evento cultural, pues no tenga que estar mirando en sitios diferentes y a ver dónde me encuentro la información, sino que en un único soporte pues podamos ver la oferta cultural que pueda haber en el municipio, bien organizada por Getxo Cultura, bien organizada igual por el Departamento de Juventud del Ayuntamiento o bien organizada por un colectivo del municipio. Entonces, poco a poco para ir unificando. La misma página, en la 18, generar espacios y circunstancias que reposicionen al organismo autónomo Getxo Cultura como referente interno. Entonces, mi pregunta es generar espacios y circunstancias. ¿Qué espacios pueden ser? Un espacio puede ser una convocatoria. Una convocatoria. No tiene por qué ser un espacio físico. No tiene que ser físico, ¿no? ¿Y físico se contempla alguno? Claro, por ejemplo, los conciertos de Claro, la playa. Eso es. Los espacios son los conciertos o actividades que cada vez hacemos en la calle, cada vez más, poco a poco. Pero son espacios, los contemplados son espacios al aire libre, ¿no? Eso es. Puede ser un espacio físico o puede ser un espacio de una convocatoria que pueden... Eso es. O las oportunidades que vayan surgiendo por el camino. Otra pregunta es, se habla del desarrollo en la misma página, desarrollo de la web de Getxo Cultura. ¿Cuándo se va a hacer? Bueno, será hecha está hecha. Está hecha. Pero bueno, en la introducción del Es preciosa. Sí, y en la introducción del presupuesto, pues ya he dicho, ¿no?, que está hecha. Hicimos un contrato a 4 años, si mal no recuerdo, y en cada fase de cada año, pues las necesidades del contrato, pues la primera es la más potente, la que más necesidades tiene, la del desarrollo, el diseño, todo, ¿no? Entonces, poco a poco va bajando porque la página web, la inversión, digamos, está hecha. Sí. Luego ya son, pues, adecuaciones, como por ejemplo, podemos llegar a crear una pestaña nueva más, o una microsite, o una landing, o cosas diferentes que pueda haber una página web, o un subapartado diferente, pues para meter programación que no es la propia de Getxo Cultura, sino que es una programación, lo que hemos dicho, es una programación cultural, pero que la ha organizado el área juventud, pues por qué no pueda estar dentro de una agenda cultural global. O es algo que ha hecho una asociación cultural del municipio y que pueda estar en ese soporte digital, ¿no? Entonces, pues bueno, son unido a la respuesta anterior. Entonces queda claro que se hace contratos de 4 años, ¿no? Hombre, a ver, según las necesidades. Según las necesidades. Eso es, está licitado en este caso, ¿eh? Licitado, sí, 4 años. Eso es. Prorrogable. No, 4 años ya no admite más prórroga. Ya está el tope. De acuerdo. 4 años es lo que marca la ley de tope. Bueno, pues esto es lo que tengo que preguntar. Vale. Ba, galdera gehiagorik ez badago puntu honetan, bozkaketara pasatuko ginateke aurrekontu osoa udaletxeari igortzeko. Beraz, aldeko botuak, Eusko Alderdi Jeltzalea eta Alderdi Sozialista, abstentzioak, Elkarrekin Podemos eta Alderdi Popularra, kontrakoak, EH Bildu. Bale, beraz, onartuta geratzen da eta udaletxera igorriko da aurrekontua. Bueno, hurrengo puntua izango litzateke presidente andrearen informazioa. Bueno, honetan, lehenengo, azpipuntu biak, programazioan datuak dira, ohikoak, deialdiagaz batera joan jatzuez, eta ikusiko zenduen moduan, programazioaren aurrerapenean ja, Gabonetako programazioagaz, sartzen gara. Programazio honetan, ikusiko duzunez, Gabonak potente dagoz, eta pertsona batzuk uste dut, gure instalazioetan lo egiteko aukera eskatuko dauzkuela, hainbat eta hainbat gauza dagozalako oso politak eta oso ikusgarriak eta gogotsu ikusteko. Beraz, Gabonak aprobetxatzeko aukera ederra kulturaren bidez. Bai, mesedez. Alicia. No, simplemente decir que aquí, al final, a pie de página, pone actualizado a 16 de diciembre de 2022. Sí, Pues es una errata. Es una Error errata. que habrá que corregir, Es una ¿no? errata. Se le habrá pasado a la persona que la ha redactado, se le ha pasado. Me imagino, pero... Sí. Gracias por Sí, lo modificamos, la errata. Bai, Xabi. Sí, del avance de programación, bueno, como hemos hablado antes, tenía una pregunta registrada que, como se ha adelantado la Junta Rectora, no ha entrado. Es relativo a la organización de los olentzeros en los barrios. ¿Por qué no aparecen en los programas o en el librillo de GK? Vale, bueno, olentzeros. Olentzeros, si veis, si habéis visto en el presupuesto de Getxo Cultura, no aparecen, ¿vale? Los olentzeros se gestionan desde un capítulo 4 del departamento de Euskera. Entonces, da igual, Porque vamos con el ánimo y espíritu que hemos estado diciendo de intentar ir poco a poco unificando agendas, pero tal y como he explicado antes al hilo de las preguntas de la compañera Alicia, pues vamos cada uno con unos ritmos diferentes, ¿no? Nosotros, para llegar a esto a tiempo, necesitamos unos tiempos de maquetación, de diseño, etcétera, a los que tienen que tener las empresas que nos diseñan, maquetan y nos imprimen las agendas, pues con unos plazos. Los olentzeros, como bien sabéis, los organizan las diferentes jai batzordes del municipio. Si hubiesen llegado a tiempo, hubiesen estado en este programa, pero lo que hemos dicho, trabajamos a plazos y ritmos diferentes. Con lo cual, en esta no están, pero en este desarrollo que estamos haciendo de ir poco a poco unificando, hemos sacado, que a finales de noviembre saldrá ya a la calle, pues este pequeño desplegable con toda la programación navideña que estamos haciendo, ¿vale? Que también, pues, tendrá su propio desarrollo, como hemos dicho, pues poco a poco, etcétera, etcétera. Y en este ya, aquí, eso es. En esta parte de aquí ya aparece toda la programación de Olentzeros, pero es básicamente por plazos y ritmos de trabajo diferentes. El tejido asociativo, pues desde el voluntariado, hacen todo ese trabajo y la información la tienen cuando la tienen lista. En cuanto la han tenido lista, ha llegado y está incluido en este soporte. ¿Esa división o ese nuevo panfleto de programación navideña se va a seguir haciendo anualmente? ¿Es una prueba de este año? Porque anteriormente no se ha hecho, me suena, ¿no? Vale. No, anteriormente lo que hemos estado haciendo ha sido sacando un Getxo Berri especial donde se publicaba toda la programación que hay en Navidades, bien organizada a nivel cultural, desde los diferentes agentes que programan a nivel cultural. Se incluía también todas las actividades que se organizan desde promoción económica para la dinamización del comercio durante el periodo navideño, todas las actividades deportivas que pueden haber, etcétera. Y aquí lo que hemos sacado ha sido, poco a poco, pues ir sacando una única agenda unificada de cultura en Navidades, ¿no? Pero que evidentemente tendrá su desarrollo, porque aquí de momento, pues cosa que no sea organizada por el aula de cultura, por Getxo Cultura, lo único que está son los olentzeros. No quiere decir que en un futuro pueda haber más. Dentro de lo que hemos dicho de ir poco a poco tendiendo a una unificación de una única agenda cultural. Eso sí, los plazos de los ajenos no los podemos controlar y nosotros por contratos pues tenemos que llegar a unos plazos para que las personas que hacen el diseño, maquetación e imprenta, pues puedan llegar a tiempo a todas las casas. Y buzoneo. Me imagino que trabajaréis con el mismo objetivo, pero por verbalizarlo también, intentar hacer lo posible para que al menos los actos de las jai batzordes, principalmente olentzeros, aparezcan en todos los folletos de programación cultural que se saquen. Se irá trabajando. A través de la colaboración con ellos, nunca presionando ni nada, pero es una pena que no... que en el de GK, bueno, como sale el navideño, pues está bien que ahí sí aparezca donde está todo junto, pero aparece actividades de otras entidades privadas y no lo de las jai batzordes. Entonces, bueno, pues sí se puede... Pero, entiendo que trabajáis en ello, pero de privadas aquí, ¿cuál no, que aparece? No, eso es, por especificarlo. Sí, hay cuentacuentos o... Son nuestros, es programa... Por especificarlo, porque está esa es una de las dificultades. Lo acabas de preguntar tú. Y de una academia. Pero es nuestro. Los Kidzanas, que son nuestros. Efectivamente, es una colaboración con la academia para hacer contacuentos en inglés que son abiertos al público. Pero esos... los organiza el ayuntamiento contratando... Los organiza la biblioteca y Getxo Cultura, efectivamente, y cualquier ciudadano o ciudadana de a pie puede ir. Y es un cuentacuentos en inglés en el que, en lugar de pagar, por especificarlo porque lo sacas a colación, no pagamos ningún caché, porque lo que se ha llegado es un acuerdo con una academia que realiza esa labor públicamente. O sea, es como un acuerdo en donde Getxo Cultura cede el espacio. No, no lo cede, no, lo organizamos nosotros. O sea, es nuestra programación, solo que en lugar de pagar a una persona, esa persona está interesada en hacerlo gratuitamente a cambio de que pueda comunicar Que tiene un servicio de academia de inglés en el municipio. Si viene otra academia y dentro de nuestros objetivos, que es un cuentacuentos en inglés en una biblioteca, algo, vamos, yo creo que magnífico y estupendo, Sí, no, pues lo único que pasa es que en lugar de pagar, lo asume directamente la academia. Y la academia comunica: hola, soy Kidzanas y hoy vengo a contar el cuento de ta, ta, ta. Y lo cuenta y termina. Y aquellos, entonces, hay alumnos de la academia que pueden venir, pero por si acaso, para que quede claro, cualquier ciudadano, y nos pasa muchísima gente que no va a la academia, pero viene a los cuentacuentos. Vale, pensé que... Por especificarlo y por tal, el problema y los tiempos de GK son importantes. El espacio y... Es bimestral GK. Entonces, en noviembre, el 1 de noviembre, la comunicación ya sale ahí. Lo que significa que en octubre eso se cierra y se manda a maqueta y a imprimir, porque la última semana de octubre se buzonea. Claro, la última, eso significa que a finales de septiembre tenemos ya la redacción, las imágenes, y claro, a finales de septiembre la comisión de Olentzero, de la que yo participo, yo soy el que cuenta el cuento del Olentzero en este pueblo, en la plaza de San Nicolás durante los últimos no sé cuántos años, pues efectivamente a mí ni me han llamado. A mí todavía en ese momento ni me han llamado, ni nos hemos puesto a trabajar. Entonces va a ser difícil, pero por eso yo creo que la alternativa de esperar y tener una publicación adicional donde se pueda incorporar, pasará. Y por si acaso, para que lo tengáis consciente, estamos trabajando en otras iniciativas como la Sanjuanada, que también se organiza, pero no se organiza desde el aula de cultura, pero efectivamente puede tener una significación cultural importante, pero una vez más, pues intentaremos trabajar con sus tiempos, pues para efectivamente dar pues es que, por ejemplo, en el caso concreto de los Olentzeros, todos los años son, lógicamente, el mismo día y se suele repetir el lugar también. Entonces, claro, igual cuando se saca el panfleto no se está trabajando ya en la logística del evento, que es un trabajo grande, pero esa pequeña información sí se podría incluir, o en este pueblo de que va a haber olentzeros en los barrios. En este pueblo nuestro, yo me atrevería a decir que en los últimos 5 años el recorrido nunca se ha repetido, porque por obras, por cambios, etcétera y tal, se ha ido adaptando por una parte, y por otra sí es cierto que la comisión organiza también el día anterior conciertos, actividades, etcétera y tal. Entonces el ánimo es dar la información exacta a la ciudadanía. Es cierto que llegado el momento, igual se podrá recordar el día 24 de diciembre es Olentzero, y tendrá... y algo, pues igual terminaremos así. Pero efectivamente por ahora nos pasa mucho el tejido asociativo únicamente con el que tenemos como mucho trato directo y trabajamos desde el aula de cultura directamente. Hemos hecho una gran labor de ayudarles a entender que si los plazos los trabajan mucho antes, la comunicación funciona muchísimo mejor en este municipio, al que podemos llegar con un buzoneo, con esas programaciones a todos los sitios, con una página web en la que comunicamos absolutamente lo mismo que está ahí, con búsquedas y filtros de todos los tipos, con posibilidad de mandarlo a través de WhatsApp, de Facebook, de tal. Y bueno, pues yo creo que en ese aspecto, comunicativamente, igual retomando lo que se indicaba y cierro, la reformulación que hemos hecho este año, yo creo que, no sé si es lo más correcto que yo lo diga, pero es pública y notoria. En las redes sociales del aula de cultura ahora se puede seguir al detalle cada una de las actividades que sucede, con crónicas, con comunicaciones de lo que se puede estar haciendo internamente, cuando se prepara el foso de orquesta para una ópera, cuando para dar a conocer. Tenemos mucho que mejorar, seguro, pero en ese aspecto, y vamos, queda recogido que lo haremos. Vale. Sí, yo eso, aunque sea una información general, porque sí que, no sé, que la ciudadanía no sabe los entresijos de cómo se organiza la cabalgata, mucha gente tampoco sabe cómo se organizan los olentzeros, y que reciba un librillo o tenga un librillo donde aparece la cabalgata. Sí, conscientes somos, Xavi, somos conscientes, pero es, sí. Aunque sea una mención general, con, bueno. Bueno, bai, Alicia, bai, mesedez. Sí, una pregunta. ¿Cada cuánto tiempo es cuentacuentos en inglés? ¿Cada cuánto tiempo se hace? ¿Uno al mes o bimensual? 6 al año. Son 6 al año. Hablando de memoria, que no... Yo diría que nosotros en bibliotecas creo que son 6 al año, porque en algunos periodos de vacaciones no suele haber, pero no siempre, pero recuerdo que el mismo cuentacuentos o actividad también se celebra en infinidad de fiestas del municipio. La del puerto, por ejemplo, porque me la sé todos los años, la del Puerto Viejo y también lo hace, pero en... En carnavales también, en el Ibilaldi este año también hubo, y en un Ibilaldi, con participación, o en el Dale Candela Fest. Se trata de una entidad muy activa y muy presente en la programación. Vale. Bueno, ba, hurrengo puntura joango ginateke, txiki bazkardo lehiaketa, hau azaldutzat emongo neuke, ze hor, aurrekontuen aurkezpenean azaldu dut, beraz gauza bera ez dute azalduko hemen, deialdia zabalik dago ja martxan, eta lehen aipatu dudan sariaren aldaketa horregaz. Eta azkenengo puntu honetan izango litzateke Sobre eso, no lo he mencionado en el presupuesto por no cambiar de tema, pero sí quería agradecer que trasladarais la propuesta al ente este, al organismo donde se juntan y bueno, contentos con que se haya valorado, a ver qué resultado da. Vale. Nada más. Ederto, ba, eskerrik asko. Eta gero azkenengo puntuan, ba, Europako jazz banden lehiaketan, badakizue, ba, jazzaldi barruan, 2025erako jazzaldia prestatzen gagoz, eta jazzaldien deialdia hau da Europako gazte talde emergenteen, ba, lehiaketa bat, ezta? Jazz disziplina barruan. Beraz, deialdia ja zabalik daukagu, eta, ba, bueno, ba, proposamena jasotzeko epea edukiko dugu, ba, ja datorren 2025eko jazzaldian, ba, aurkezten diranak eta aurkeztutakoak, ba, lehiaketan, sartu daitezen, 2025eko festivalean. Beraz, deialdia be zabalik. Galderarik honen inguruan? Ez dago, idatziz ez dekogu ezer. Ah, bai, Alicia, parkatu. Sí, es que antes no tenía que haber. Es relativo al Txiki Bazkardo, al premio Txiki Bazkardo, me imagino que es que cuando un alumno, un niño se presenta, tiene que estar empadronado en Getxo. Pero me imagino que en el caso de que sea de un centro escolar no es obligatorio que sea, Eso ¿no? es. Es que no está concreta y por eso lo pregunto. Eso Gracias. es. Vale. Ba, galdezketa, ah, bueno, ohartxu bat, haizegetxoak abenduaren 11an izango dira, bale? Musikebarren, 8:00, ez? Bai, 8:00. 7:00, parkatu, 7:00. Abenduak 11, 11 de diciembre, a las 19. Bale? Galdezketan, ez dakite besterik, dagoan, ez badago, amaitutzat emango dugu gaurko batzordea. Yo diciendo fuera que Eskerrik asko.